Amarrean Jagia. Ongi gurutzatua. Etxeto. López. Ongi Etxeto, atzelarien arteko lehia. Erreboteak abesti dago. Barrura Iturriak. Atzera Erkiagak. Barrura oso garbi. Ez du inorren gainatu. Oso luzi irten da pilota hori, errebotea Barrura, errebesez. Ispastertarrak, López. Eutsi. Ongi. Barrura lehen da biziko tantoak horra. Bai, bero faltaik ez dago hemen, baina ondo berotuko dira tantonekin. Zazpiterditik Barrura Iturriak. Erkiaga, Atzeraritzek, Eutsi Lópezek. Etxeto. Eutsi Imanolek. Eskuinez. Barrura. Erkiagak ongi Iturria. Aixe joan da. Erraz mugitu da. Bai, eta pelota oso batxa sartu da. Barrura. Etxeto. Bote handia ginerazi dio Eutsi. Erreboteko zulotik López. Jo, ze tanto lehenbizikoa. Bai, horretxe, nik ez da espaldi zen olago tanto luzeri ikusi. Eta partidako lehenbizikoa da. Hau pilotaleko bizia da, eta pilotak ere bizitzen direnean gauzak aldatuko dira, baina oraingoz hasiera beldurgarria izaten ari da. Erreboteko zulotik pasatzen uste erabaki du Lópezek. Etxeto. Barrura luze, ongi, Baztertu egin zaio azken unean Iturriari eta Saskitik ies egin dio, bat eta huts. Eta kosta joakuetan du etxe, Bai, horixe. Bai, ikusi egune argi da, Xavier, berdie ez da bela pelota bizirik nahi. Zuk esazen moduen frontoia oso fronto bizixe da, gaur hemen daukegun bero eta ezetasunaz ondinok geixa berotuko die pelotak eta Imanolek badaki aritzek errebotetik min asko inaldotzen da, argi ikusi egu. Pelota bajua eta da bela, ez dakite zenbat pelota olako eukotxun zestuen, baina seguru danak erabiltzen alegin dugu dela. Bat eta huts aurretik beraz. Gorriak. Erkiaga eta Etxeto.
Erki gurutzatu du. 11tik Lopez. Hemen Etxeto berandu ibili da. Nola ies egin etzekiela ibili da, nik uste pixka bat eragotzi diola. Bai, Emanuelen Arpeixe bintzat ez da oso pozik egon. Baina, bueno, landa guzti peloti barru neuke edo berari jauziakola zango neuke. Atzera Iturriak. Luze. Asko behartu du Lopez, baina eutsi Zumaiarrak. Barrura. Osongi. Bila bikain joan da. Eta jo duen, errebesez jo duen Ormabikoak ez dio abiatzen ere utzi Erkiagari. Bai, oso ondo indauke binek, ez? Ikusi da benin aritzei erreboti motzatuko agola, zuzen junda bileta ero. Oso ondo engainau dau. Egira, 3 kuadrotik, ezker Ormaio eta Ormabikoa. Eta bi kantu honetan, Xabier, bitxain duate, gorrexek eta ben peloti ebestala bestie, baino askoz bizixau izan da egon. Pentsau nahiot, txapelketako antolatzaiek igual, kriterixo honez jakin deze bero dauen da, kontoi esalako dan, igual pelota bajutxo ekipintxe erabaki da bela, jakin de gero berotuko diela, eta horlan ikuskizun ez da izan galdu bintzat. Ikusiko dugu, zer nolakoa den piloten portaera. Bero haundia dago eta oso bero itxaskorra gainera. Ilunabarrarekin ja aire pixka bat irten da, baina barruak bero eta ez daude. Errebote bikaina Erkiagak, Lopezek eraman, aritzen aukera, Ormabikoa, heldu egin da Iturria eta jaso, haze pilota eraman duen. Atzera eta tanto. Baina ikustekoa izan da Iturriak eraman duen Ormabikoa. Bai, oso aurrelari bizixe da, hanka oso hona dukez, eta nahitxe berandu igerritze aritze pipareta botako zera, eta justu-justuen badabe heldu eta peloti buena botati lortu dau. Nalanda guzti oso forzaute izan da, eta ezin izan dugu aritz bape behartu, da ero aritzek ja ez dugu parkatu. Begira. Eta gero, txitsakaren bila. Saskimuturraz ukitu egin du Zumaiarrak, baina ezin bildu, orain sakea Luzegi. Erkiagaren bigarren sakea. Bote handi egin arazi dio, baina ongi joan da Imanol. Erki Etxeto. Bai, baztertu diako, baina ondo sartu du. Etxetik ezin pasa.
Barrura Erkiaga, Gorda López. Ongi Etxeto. Moztu. Erkiaga defentsan. Barruan ozta. Iturriak barrura bote handia egin arazi nahirik. Baina Erkiaga aire sartu da. Kevinen errebotea. Nikolas Etxeto. Jaso Lopezek. Aritz. Eraman hori ere Imanole. Baina erabat defentsan diardu Zumaiarrak. Txapagainekoa. Ongi Iturria. Eta partida hasiera oso gorra. Bai, oso orekatu edo oso pelote hau eta errematiek ikusten gabizen arren, aurrelarisek ez da behazmetan tantu eitzen. Barrura Iturriak atzera Aeztarrak. Iturria. Errebote luzea. Barrura. Eta ezin izan du. Saskian errenditu. Ispastertarrak. 2 eta 3. Bai, horrek nimentetot erazora pasetin nahi bala. Pizkatak goizen begatuako, baztertu behako, baina bueno, aritzek. Pelota hori sartzeko arazorik eleuko behar, eta intentzio horrekin junda. Luzegi sakea. Amairu minutu partidak, eta oraindik 3 eta 2. Bost tanto 13 minutxuen pizkat luze ez. Hasi erabintzat bai. Gero, esan duguna, pilauten bilakaerak eta erakutsiko digute jokoa ere zenbat alda daitekeen, baina oraingoz behintzat oso hasierako horra. Bai, eta honek luzera eragin ediko dau. Hemen itzen daben berue. Eta holako hasiera gogor batekin, aber zeinek agunteten daben hobeto. Barrura indarrean, ongi Lopez, Punpagoran. Eta Aritzek sartu beharra ikusi du. Nik uste sartu beharrekoa zuela. Bai, nik Etxetok esan itzela gainera sartzeko ikusi da frontizen bajatu inda, eta Etxeto pelota hortara ez izan ezela behiago. Ez zuen, erraza Aritzek saiatu eginda, baina uztaia jo eta kanporako bidea hartu du pilotak. Kevin Iturria. Errebotea, eta ezin. Erretzei heldu da. Erraz heldu da. Gorputzera sartuko, nik uste frontizien gehiago zabalduko zalapentza dugu, ez da asko zabaldu eta gorputzera sartuako eta ezin izen dauz hartu. Hemen ikusiko gorriak fernetan doi eta gorputzan parera sartu dago.
Eta horrek ere ies egin dio Kevini. Bai, ondo sartu da, ze aritzen errebote horrek Imanoli seguramente min handi zingotzen, eta lan txarrak endukotze zen sartzi lortu da, baina ez da lortu. Erkiak aderki. Iturria. Moztu. Utxo. Ongi aritz defentsan. Eta erasora pasatu da gainera. Oso ongi López. Amarretik Etxeto. Aztertutako pilota eraman Kevinek. Hor dauka aritzeko aukeria. Hormabikoa ikuskarria. Nola jaitsi arazi duen eta botea egin eta zuzenean sarea. Bai, zelako ondo markau da ben. Aritzek ez da eskumia zein indarrazko moduten aurrelari bat, ez da oso aurrelari potentia hor zentuen, baina oso ondo markau da eta ezin esku izan da hori Kevinentzat. Pumpagoran, atzera Iturriak. Barrura. Ondo López. Pumpagoran, bikain Etxeto ere. Imanol López, bederatzi terditik, bederatzitik eskuinez. Eta tanto. Lau eta 6. Eta Imanol hor ikusi hau aritzen da pelotei begire, osorik dauen, hau ja berotzen hasi da, eta aia pelota hauen, kendu aldabe, baina ez dute zer topau. Epaileak esan dio, ez. Lehen bezain biribiltzako pilota hau, ez dik puskari falta, ez dik inolako ebakirik. Larruan, Berden pilota orain kantxan, eta Imanolek eramaterik ez. Ez diote bat ere, tekinik atera pilota horri. 7 eta 4. Ez, eta aritzek ikusi daue. Imanol aurrerut zuten hasiagola, betxokue bezaintzen, eta lehenengora ja atzera bota hotze. Eta urrengoen Imanoletu diukiko da, zerrein, eta aritzek, eta antu itxas aparte, urrengora begire be, espazioak zabaltzen. Bederatzitik Etxeto. Moztu, hor askorik ere asmatu, ezker hor maio eta garbixan marrintzen zaiola iruditu zait, baina bai, ezker hor mi oso aurrien joda, baina
ez dauke binek sartzi lortu eta tantu egorri zentzat. Eta alde polita haute. Bai, oso set gogorra jokatzen dabiz, baina 8 eta 4 aurretik ipintxe lortu dabe, eindeko tanto asko besto ikusi, baina pizkanaka aritzen jokuen gehiago sartzen hasia, euren peloti behia bizitzen doie, aukera gehiago eukitzen dabil, eta hori ikusten da tantuen bilaka ere. Oso gogordoa, orain artekoa, 21 minutura goaz, 8 eta 4, azkeneko tantoak laburxeagoak izaten ari dira, baina ere orain arte landutako tantoak izan dira gehienak. Miarritzen gaituzue. Miarritzeko jaiala ipilotaleku ederrean urrezko xisteraren finala duzue hau. Eta minbil kantxan ez dugu ikusiko, baina hor da bilberan ordezkoa etxetoi kanpotik ikusten da bilena esaten, komentetan, lagundu alba daua laguntzen. Eta gu, etorri garenean, artean ez genekien, nork jokatu behartzuen ere, programazioetan minbiel agertzen zen artean, eta iritsi garenean gainera, ara, goiz etorri gara, trafiko arazoengatik bada ez bada goiz mugitu gara, eta iritsi garenean, ara, hor da, hortzagok, baina ez berehala esan digu, atzuko bihurritua ez dela harina ere, 3 bat asteko epea aurre ikusi dutela espezialistek, eta gaur jokatzeko moduan ez dela izango, bihar ere ez, datozen asteetan zituen partida denak jokatu gabe utzi beharko dituela, baina ez da bilurrun, eta bere ordezkoari aholkuak ematen ari da etengabe. Bai, hori da ez, ni arraro indetorrenaz ez, normalien olako aldaketak eta anuntziau itxu eta eukiot esperantza txiki bat berak jokatukoan. Arraro itxaten zen nik atzo zuzenien ikusi neban min hartu banien, eta atzo partiduen bertan jarraitzeko alegin ipez banein, eta horrek itxura txarra euken, eta bai, gaur heldu gazenien gainera irrifartu ikusten izot, eta garo indona, baina bai, ez zuzenien ez hauzku zuk ondo zauzen moduen hori, bihurritu bat daukela, 3 bat azte geldik egon mila bela, eta bueno, bintzet urrire begire, mundialera begire deskantu hartuko da bela, eta bueno, baduke horre erronka barri bat. Tanto ederra Aritz Erkiagarena. Bai, badauka hor erronka bat, hemen dituzue gaurko sariak. Bestalde, oso ulergarria ere etzen izango pilotazaleentzat, atzo jarraitzeko imintziorik ere eginez, eta gaur kantxara itzultzea. Eta gaur, eta bihar, eta... Bai, hori da, ez hori pixkat arraru izango zen. Nik izatu zut, atzo ikusten egon nintzen zuzenien partidue, eta min hartu banetik gainera, ez dakit, 2-4 minutxo gozan lurrien jaiki barik, pelotari dana jogako zen, ez eta kasko eskoltetan lagundu, San Juan de Luzko fizio gerturatu jakon, eta bueno, denporatxu ego zen, eta oinez urtetie lortuan kantxatik, baina esatutut esan barrido sartu, ez baina proba ikein, orduan movimientoik ez ezer, eta neban pentsetan nik jokatzeko presto ongo zala. Bueno, hemen txartzat eman dute Etxetoren azken pilotaka da hori. Ea ikusten dugun emerrepikamenean hor txuzue. Eta hor... Ni bestut boti emon duten. Ez dugu ikusi, baina... Beran gorputzeko movimentuek eta... Oso zaila zuen, errebotearen zulo itxorritan geratu da. Zuloan sartuta erabat, eta... hain behartuta... Ez da harritzekoa. Oker txikiren bat izatea, eta epaileek garbi adierazi dute bintzat. Hemen duzue. Hor ez da ikusten. Botetxo bat ikusi da, baina ez osorik ez du bintzat. Azken uneko hori bintzat, etzen falta ematekoa aurretik. Ez dakinik zerbait ikusi duten. Etxeto bera ere etzegoen ados, epaileen erabakiarekin.
Ez, eta gainera, bitxaindu bat ikusti holan, eskumiaz gesto bat ditzen, esestiaz eskerrera pasatzen da modun da, hori. Berak interpretau izango dau denpora asko indabela edo botaten, eta berak eketa zama, Imanolek hartzen da benien, bazelan eskerretik ekartzen da ben zestia da, baina, bueno, laster bazagoako eta urrengo tantu itxen badu baztukoago. Eta lehen bailen aztea komeni gainera. Kontrolpean dute joko hau. Errebesez atzera. López ezin. Nahi izan du. Bai, pelota hori oso kitxi urtengo esan. Etxeto pelotaka oso honako dauta. Eta tanto honetan gainera lepu erakutzi dute tanto zuen zier. Imanol ikustegu ez da biela pelotia izoltetan bez, aritzen errebotian bilurraz peloti buena botaten dabil. Piskat Gernikeko finalien bazkea ikusi gendu moduen eta gero hortik etxetok zertetie lortzen badago pelotaka hortan azertu duen moduen ba. Oso lantxarrak ipinikotzez gero erabe. Sartzea handia egin du. Kevin Iturriak. 11 eta 4 eta badoakia jokoa. Bai, set honetan ja zulo handize zabaldu dabe eta nipentzo set honek ja remedizo gitxi daukela. Gorrexek oso martxa hona hartu dabe, oso eroso da zokatzen, ez da bizbape bezufritzen eta gauzak asko aldatu biko die. Bai, eta aparteko gauzarik egin gabe alde haundi egia. Bai, hori da, ez gai ikusten aritz brillante bat, ez dakit errematen bi iruzantu inbaitxu, ez da... Baina, berdiek ez da bize pelote huen eta bai, baina gero ez da be azimetan eta oin be Imanol pasau da, rebotie aritzek eta tantu ametxu da. Imanolek luze jotako pilotaka da horrek errematerako aukera eman dio errebotean. Ispastertarrari, Ormabikoa eta Kevinek ez dakit pilota ukitu ere egin duen. Esaskin muturraz behar da. Baina, handa usti be ez da oso palo harini izango zan da, ez da urran behibili. Etxeto, 8 terditik atzera. Barrura, ongi Nikolas. Ongi aurreratu da, garbia zuen. Bai, oso ondo junda eta nik ez dut beraibe horrea txikarritzutela, berantzako pelota, misterio behiko pelota batzan hori eta ez da lortu sartzia. Iturriaren sakea. Eutsi Nikolasek, ongi. Pompa goran aritz. Oso, ia boterik ez du egin pilota. Oso ondo gurutzatu dau, txapandu oso ondo ajustatu dau, inderri bari bota dau da, behien bekorri duen dau eta zora garria betxko. Amairugarrena Gorrientzat.
Barruan. Antona. Bai, gainera, lehenengo momentuen niri ben gaina hori nago, aritz bez barrure jonda, eta nipe pentsat barrure botako dela, baina azkenengo momentuen oso ondo aldatu dago, eta oso bipare eta tonto. Zazpi eta 13. Notore. Barrura, ongi Etxeto. Erki engainatu du, baina heldu egin da López. Imanol amaikatik. Arreboteko zulotik eutsi eskumaz. Aeztarrak eta ezker orman erki jarri du gainera pilota. Bai. 14-7. Pilotaka oso ona bota dau, hor 6-7 bitxartin hor ezker orman justo Kevinek sartu nahi ban alturan, eta Kevinek ezin izan da sartu. Biziko jokoa eskuan dute beraz. Ongi gurutzatua luze. Lopezen eskuinkadak. Lehen Etxetorenak lortu duen emaitza berbera. Azken orman sartu, sartzeko bazuan behar bada Erkiagak, baina ies egin dio. Hau, ja, ezker ormatik urten da egon da. Lehen Etxetok botatakue justo antxe jodau ezker hormi hau ja urten da fonda, baina bueno, honek beste abiadura bat berun dago eta aritzek ezin izan dugu sartu. Aukera garbia izan du hor Erkiagak. Tantoa egin eta lehen da biziko jokoa erabakitzeko, baina erremateak txapara alde egin dio. Bai, eta ni bezot ona izan bazan be Kevin heltzeko moduk izango zela, ze ez dago asko gurutzatu, ezker hormak gitxi jodau, eta seguramente Kevin bazi joan, eta uste beraren norantzan zigoara gainera pilota. Bai, gero ja zahartu inbida eta horre danak ez, baina ez topentzetan nik tanto izan bazan izkolotako da. Ogi López. Errebota ederra izan da Iturriarena, bai. Barrura
Erkiagari garairi txarrenean botea eginarazi, eta Etxeto buruz gain pasa. Bai, oso ondo bajatu iraitze, korputa oso ondo lagundutze, frontizien zuzenien bajatu da pelota hori da. Aritzek ikusi dauz artipi bala baio bai, baina ezin izen dauz. Bueno. Eta inorretzegoen lekura joan da pilota hori. Eta lanak amaitzeko dauzkate oraindik gorriak. Alde handiarekin aurretik, jokoa kontrolpean, baina Erkiagak seta bukatzeko aukerak izan ditu, ez du asmatu. Eta orain 11 eta 14, oraindik ere oso zail gauzak berdeentzat. Baina 15 dau. Eta inbiarreko lanak pelota barrizio zenbiko dauz, euren pelotia purkin da. Igual mesede eta hemen gota. Bai, hori berdeentzat ez da okerra hundia. Ni, raro indegona, ondinok esata izetie berdiek. Behar bada, lehendabiziko jokoa galdutzat ematen zutelako, eta pentsatuko zuten, gero balia dezagun, orain ez dezagun alferrik berotu, ezinezko izango da eta honi buelta ematea. Baina hor behartuta egon dira. Estango nuke guztiz oker gabizela eta gorritzen pelotia da bela. Bai, taktika aldaketa nabarmena litzateke. Bai, ni pende dut pelota hori nabilitza daula. Dena den, aipatu dudan horren logikari jarraituz hartutako erabaki ere izan daiteke. Geuri gehien komeni zaiguna, utz dezagun bigarren jokorako, hau oso zail daukagu eta. Bai, irakurketa bisek hilik ez, zet honetan esan egizu, barrixatako eta lau tanto itxoitua zen, eta zeta irabazi. Baina, kantxan egon bida, kantxan dauenan gorputzin egon bida, eta haren sensazioen jakin, da, eure di jokatzen da benak, eta eukiko da barrazoi ere pat erabaki horrek. López. Barrura Iturriak, ongi Erkiaga. Errebotea oso luze. Irutik, Ormabikoa ez du bukatu. Eta gero Erkiagak, goxo txokoan, Erki. Bai, orke binek beran buru ezaldu dago. Errebote oso luzie bota dut, binek ez dakizte. Iru kuadruen edo errebotendako aukeri euki dago, eta ez da bapoi aprobetxago aukera hori. Bai, aukera gardia zuen, oso luze joan da pilota hori, eta Ormatik Ormara iritsira iaia. Hiru kuadroan egindako errematea izan da, baina ez du bat ere gurutzatu. Eta salduta geratu da, 15 eta 11 beraz lehendabiziko jokoa. Favorito irabazi dute Erkiagak eta Etxetok, bere alaxe gaituzue bigarretarekin. Aritz Erkiagak eta Nikolas Etxetok lortu dute lehendabiziko jokoa. Erkiagak 6 egindako ditu, galduak 4, Iturriak berriz eginak 3, galduak 6. Atzelariek egindakorik ez dute, bina pilota galdu dituzte. Sakean, Erkiagarentzat. Eta bigarren joko hau nahita ez irabazi beharrekoa dute. Iturriak eta Lópezek 2022 urteko urte honetako hartzeko urrezko xistera irabazteko aukerekin hel daitezen 3. jokora alegia. Ondorengo joko hau horriek irabaziko balute, afera erabakia litzateke. Berdeek irabaziko balute berriz, 3. jokoak erabakiko luke hauzia. Erkiaga prest.
epaile falta da. Guztia prest, orain txedoa. Epailea kantxara. Eta begira. Zeinen doktore dauden gaur ere armainak. Aritz Erkiaga. Epailearen baimenarekin ordoa bizkaitarra. Ongi Etxeto. Bigarren botia. Ontzat eman dute. Neuri ere bigarrenean begiten du zait. Bigarrenean izan da garbi. Protestan Imanol López. Bigarren botin izan da garbi. Iturria ere epaile nagusiaren gana joan da. Ikus dezagun hemen. Lópezen jaitsi eta bat eta bi garbi, oso garbi. Eta Iturriak hor segitzen du protesta. Ni pentsatzen da biela aurten Donibane Loitzunen Canal Plus Frantziak emoten da benez txapelketa gozue aurten emondo barri pini dabe, futboli moduen barri pini dabe, eta bikote bakoitzak bi aukera daukez eskatzeko, tantuek kontran pitautzila edo pentseten badabe, eta hori eskatzen dabiz, hemen gaur kamarak dauzelako. Nik pentsetot biharritzen denboraldi osuen, ez danez egon telebistarik, aukera hori ez danez egon, gaur epaileek ez eskue erabakiko ben. Baina, klaro, hemen pantalla bat badaukegu hemen gure gaineko partian. Hori gertatzen da, hemen gure gainean atzean badago pantalla bat, eta aurrean ere bai beste bat, eta hor errepikapena eman egin dute, eta hori ikusi dutenean, Lópezek berehala epaileari esan dio, ikusi aldu, hanka sartu du. Eta gero Iturria horixe esatera joan zaio, bi erakusten zion, eta ez da gizarra esan nahi zuen. Bi bote egin ditu, edo bi aukera dauzkat reklamazioak egiteko. Nik ez dut hor bigarrenetik zoiela, baina hori. Donibaneko kontu bat izen da hori denboraldi honetan, hemen ez da behuki, eta denboraldi oskoen ez da behuki, finali hemen nintentzutot eleuki bierretan. Eta epaileek, konfundidu badibe. Hanka sartu dute, euren nahi eutzibitze, eurek ikusi da bena hori izen da, eta edo zein pelotarik txapie joten da benin, palo joten da benin konfundidu da moduen, epaile konfundidu leiketa. Hala ese da. Euren lan abitzete errespetatzen dira. Eta ikusten duzue alderdi bikoitza hartzen duela kontuan Antxon Alberdi gure adituak, izan ere hau pilotaria bada, baina epaile lanak ere egiten ditu, eta alde bietan sartu izan duzu noskianka, noiz bai. Seguru, ez. Kantxan seguru, pelotari moduen, eta epaile moduen be. Ni pentsatote perfektoik ez dagoela inor, eta seguru hanki sartu egule. Baina ni pentsatot pelotarisek orokorrien ez daukien kultura bat dela, eta pentsatot topaubiko elitzakela formie eurek be nonoz ipintzeko epailen azalien, eta ikusteko erabakizien momentuen hartu bidie, angulo ezberdinek die kontrakantxatek ikusi do kantxa barrutik, eta batez be noberan interesak ikusi barik partzializeten alegin du binaz. Eta hor larru horretan ipintzaren nien, igual gero protesta be bestera batera itxosuz. Hormabiko ikaragarria izan da Erkiagaren nola jetxiarazi duen aurreko orban. Zoragarri markatua izan da. Eta hor jetxiarazi duen bezala jetxiarazi izan ez palu, kanporazi joan garbi, baina zoragarria izan da. Dotore. Eta tontamentien, lehenko tanto aretako polemiki eta gero, gorriak irute utzi pini die, bigarren set garrantzitsu honetan, eta holako erabakisek beti zeten die
garrantzitsuek, tanto bat da, baina, bueno, tanto horrek ero kartzen dau zure pelotiaz jarraitzu, edo aurkari izan jokatu, eta luzera beragin euki aldau, eta moten dau momentu honetan mintze, gorri 6 meze desente itzela erabakin. Etxetok eskatu eta pilota oso luze, rebotea Iturriarentzat, bostetik barrura, indarrean ongi Nikolas. Bikain Erkiaga. Salduta geratu da Iturria, ongi gero. Eta pelota txarra ipini. Erasora pasana irik, barrura hor da Etxeto, erraz iritsi da, atzera eskuinez. Luzegi. Erkiaga. Atzera. Zin pasa. Oso behartuta iritsi da. Bai, eta Imanolek aire zautze, sartu inbiuan bai alabai, Aritzek rebote horri sakatu jotze, seguramente Imanol gainetik pasaukoan, eta beste behin tanto gogorra jokatute, tanto egorri zen alde. Eta gauzak gero eta zailago dituzte Iturriak eta Lopezek. Bai, eta berdiek tanto itxin da benien ikusiko gu, ze erabakiatzen da ben, ze pelota jokatzen da, baina barririk atetan espadabe igual hortik julik ez tiruek. Imanol igual kantzaute golik, bero honek beste batzui baino geixara itxote, eta igual hori zeleik eurek pelota barriz esatetian razoia. Erra. Beno, orain ikusiko dugu ze erabakitzen duten. Kevin zuzenia junda pelota barri izan bile, baina Imanol barriñaz jarraitzu nahi daula zaten da bil. Imanolek gehienek baino errazako egiten ditu gauzak, baina jakina. Korputza nola daukan berak daki, nola sentitzen den berak daki, eta pilota motelarekin errazen egiten duen arentzat ere, ahalegin handiago eskatzen du pilotaka da bakoitzak. Bai, eta gero aurkari oso txarra dauke, atzien, Etxeto badaki gerrazko mongotzela, ez da laugarren bozaren pelotakan palo joko, pelotazko botabikoa dela, lan asko epikoa dela, eta ez daki konpensauko zen ala ez. Eta gero, nik beste variantea sartzen dela joko. Normalien kantxan, bikote bat besti baino nauzi xau edanien, pelota motelaz, harina oberandua tantu geixa itxe lortuko dau. Pelota bizizaz, flojotxo hau edanak edo gitxitxoa jatzen danak, min geixa inaldau. Arrizko geixa dauke bintzat. Eta egul horrekin jokatzien nahiko dau. Kevinek reboteu daizela, Aritzek reboteu biharren, nia Kevinek rebotetan geixa, eta rebotetik azmetan da ben. Hortik juleik ez tiruek. Iturria. Bostetik eskumaz, Aritz. Ongi Etxeto. Erki jarritako izan da. Bai, Etxeto ondo funda, alturaz esan da egon ondo heldu da, baina justo Kevinek ezkerro eman sartzi lortu pelota hori eta ezin izan dugu Etxeto sartu.
2-4. Erdire. Bien tartera, intentzio gaiztoz. 5-2, Etxetok ere txalo aurrelariari. Bai, azkenengo bi hiru kostauetan ikusiko Kevin edo heldu indala edo heldu ingo zala, eta aritzek izan dagoen bueno, zuzenien zoi zabalera, ba. Erdire botako zut eta Imanol seguru zara dut. Hemen gainera, Saki 10 kuadrotik atetan da, eta aurkarizek hartzen da benerako eta botatzen da benerako 7-6 kuadrode juti oso erretza da orduan. Aritzeko hor bota da ben moduen, tanto itxeko aukera asko duz. Ongi. Ezker orman sartu gero, alere nahikoa izan da. Eta ez daukate horrelako oparirik egiteko lizentziarik berdeek. Ez, ja, zeta gero eta zaila hau ipintzen hasi jakue. Eta Gorrixek oso eroso jokatzen. Gehien bat hori da guztien dana, ez? Ez da biz, BPB sofritzen, berdien gandik risku gitxi sentitzen dabe, eta gero eta aurrera guajun zeta, ba, eurentzako, ba. Ondi egin jarazi dio. Utsi Imanolek, pumpa goran, Aritz. Errebotea luze Bizkaitarrarentzat. Lauterditik atzera, pasa, eta tanto. 7-2. Eta soluzio gitxik ustuten nik partidon. Ez du itxurarik. Azteko bintzet berdiek, bai edo bai pelota parrixaz jokatu bidabela pentsetot, baina hortako gaitxasun euki bida. Moten dau, Imanolek ez daukela. Beran erabaki da biz pelota bizitza jokatzen. Aunque oin, pelotia purtin dala moten dau eta Gorrixek pelota parrixaz dabiko dago. Beste erremediorik ez zaie geratu. Aritzi eta Etxetori. Beste pilota bat atera behar. Zueriz Pastertarra. Aritzek. Xelebre atera du. Bai, pesto bote txarra mozela eta atzera gatu jagola eta logotik eta bihurtzen dugu. Baina ondo moldatu da. Bai. Txokora. Ez du bateria asmatu hor. Bai, ni pentsat intentzio osoz bota da bela Txokora luze esan daigun, ez? Imanol jakin dugu ez dala jungo. Eta hor Kevin Pasetti lortu da, batanto izango zen, baina ez da lortu. Ongi Etxeto. Jaso Lopezek.
Ormabikoa, ez da bera nahi beste zabaleratu Iturriaren aukera, moztu eta tanto, hortxe ziren biak, baina ezin izan dute pilota ukitu ere egin, nik uste ez dutela ukitu ere egin ez batak eta ez besteak, bata errebesez eta bestia eskumaz. Etxetok seguruz eta aritzek igual ikutuko bat, baina... Hemen duzue. Bai, pelota barritxaz inderri barik botondako bipareta izen da, eta pelota barritxaz ez da. Bier beste zabaldu eta Kevinek eltsi dut. Kevin Iturria, ea orain olatutxoa hartzen duten, ea tanto batzuk jarraien egitea lortzen duten. Ongi, luze. Barrura, bizkaitarrak. Ezin pasa. Ez pelota hori hotza da eta asko momizako. Erori egin daurreko orman, jaso errebotean. Nikolasek. Zuzenean zabalera, ederra errebotea. Bueno, neuk ere ez dakit Imanol nola egongo den, ez dakit nolako sensazioak dituen, baina iruditzen zait partida aldatzeko modu bakarra pilota mota honekin dela. Bai, hori da, lehen gorrixek pelota barritxa eta berezen dabe, eta tanto berde jauzi da. Oin, berdiek beste pelota barri bat eta dabe, eta momentuz bintzet tanto euren alde jauzi da, eta aukerak egiotxoa aurretik Kevinek ez da lortu aurrera eltzie, baina beste aukera bat euki alban, eta tanto egolan menperatu itxen dabe, eta mingitxea itxotzea aritzek bat ez behuri. Hori da, hau ere errebotea asko zurrunagotik egin behar izan du, eta horretara behartzen dute. Eta aritzen arriskua asko gutxitzen da. Zazpitik, zortzi terditik erreboteatu behar duenean. Baina... Bai, eta emon bihotzen inderra eta guztiz ezberdin, da pelotik berak dakarren abisadura hori aprobetxetik diferenti da, indergeixe emon bitzezu, eta, bueno, gauzak zaildu itzen dira. Zortzi eta lau. Baina ez dute lortzen modu esanguratsuan eta benetako arriskuarekin gerturatzenik. Ez, eta ditxo komentu egun, ez da sentitzen arrisku hori, gorriak oso eroso da bizkokaten, orokorrien eurek erutzen da betantoko agintie, askotan ikustegu etxeto bera Imanol baino aurrera jokatzen, eta aldre bezanien aritzek rebotetik papeletzei lastia remototze vuelta, orduan. Ez da arrisku zentzazio hori, ez da zentzazio hori bez gorriak eurek efaiauko da benik, etxeto oso seguru bat ikusten gabiz, eta holan berdiek gauzak asko adaten ezkoitzu oso gatxe daukien. Zeta huira bat. Iturria aurrera doa. Erkiaren egaldia mozteko asmoz, ea lortzen duen.
López. Iturriagari motz geratu zaio, eramatearekin konformatu behar. Erkiaga. Moztu. Eta tonto. Oso bikote. Tidakortasun ondiko bikotea da, Erkiagak eta Etxetok osatzen dutena, baina errazegi ote doazen, gutxiegirekin errazegi ari ote diren iruditzen zaitan, Jon. Bai, gaur egun ileiken bikoteek honen taiko izango da, ez? Nik ez dauketu da aurrien gaur egun aritutala nagusi, nik ez dute eskalo bat, eskalo terdi gora dauela bestien gandik. Eta atzien, Etxeto baino atzelari hoberik dauen neure zalantza daukaz. Fizikoki, ibiltzen dan beste, kantxan, inok beste sartzen dau, atzera heltzen da, oso atzelari seguru da, berba asko itxotze aurrelari xai, segi xabiozu, ez? Orduan, olako pikote baten aurrien gauzako oso ondo inbidie, eta nik bentzetot gaur ez tala berdien kasu, ez? Batez be, Imanol estabil agintzen, eta berdin joku horti pasau bidau, Imanolek agindu bidau, Kevinek aurrien aukerak eukidea izan. Kevinek aurrien aukeri badauke tantu amaitzuko dau, ikusten gabiz, aukera hor nadauke zenin amaitzen da bela. Baina atzetik etorri bidau aginte horrek, eta gaurkoen nipenztot hori dauela faietan momentu ez bintzen. Bueno, azkeneko tanto honetan lortu du, Zumaiarrak atzeko kodarroetan nagusitzea. Bai, eta hori midau, ez? Etxeto horratzien euki, eta ia aukerak etorten dizan, edo beran utzek etorten dizan. Erkiaga sartu eginda, eskumaz atzera. Etxeto. Iturria atzelariaren menturan geratu da, eta... Ba, Imanolek aire zautze, baina nahiko berandu pelota oso txarra bizen da Kevinentzat, aritzeko zondo bajatu iraitze, gainera baztertu dugun da, eta ni besto sensazio eukida dela Kevinek beran atzelarisek pelota hori rebotera orduko sartzeko moduko izango zela, pelota hau ondinok ez dau oso berotute, baina Imanolek uzkanpo gonda, eta ez da alegin du behin. Iturriaren aukera ez du barkatu, engainatu egin du oso. Bai, kantuek eitzu itzun aurrelari bat da, bauke gaitasun hori eta aukera dauke zenien ikusten gabiz. Tanto asko da biletzen, baina hori aukerak euki biotxu eta hor da berdiek duken utzun gaur. Kevin Iturriaren sakea. Amaika eta 6. Eta ez zaio arrisku itxurarik ikusten. Ez, da, lehentxoak komentau gure, ez? Igual Etxeto izena zan, hemen pizkat faria igual da bena, baina gaur oso seguru ikusten abil oso partiduen sartute gainera, ez dakit, igual minbilbe kanpotik laguntzen daukelako, eta gero aritzekin jokatzen abil, nik ez dut aspaldi, ez dakit, inoz jokatu da ben aritzekin, baina ez da bardina honenaz jokatu edo honenan kontra jokatu, eta beste segurtasun bat emondotzu, besteko bixantza bat, bakizko zure lana ez dela hain gogorra, ja, berak ingo txuletan duek, eta zuk eutzi eta dominau, eta
ez galtziaz konforma baltzarela, eta ni besto gaur etxetu oso bat ikusten gabizela, eta ez tozten moten sensaziorik hemendik partidu amaiera arte faioko da benik. Iturria! Bost eta erditik errebesa izatzera, Eutsi Nikolasek. López. Ongi Kevin. Bikain. Etxeto. Hemen pixka bat, harrapatu egin du pilotak. Bai, da, gero boti ebesta natural, ni pentsun denan bota altu emongo da bela, korridu modu nindago lurrien dago. Kevinek behaz mago indago rebote horretan, eta tanto perde. Zazpi eta maika. Aldea da. Gorriak gehiago izaten ari dira, baina oraindik ez dute partida erabaki, ea. Eixiago gerturatzea lortzen duten Iturriak eta Lopezek. Zazpi egindako ditu Kevinek. Pasa. Beno, 8 eta 11. Urrengo tantu izango da garrantzitsua. Ja, bire urratzeia lortzen badabe, hain nik uste ingertu ez diela egon partido zuen, eta horre goleik igual inflexio puntua, baina bueno, nik pentsatu ondinok aritzek badukela beste martxa bat, zakerreztuen beste presiño bat bezartu hau aldotzela, eta kontrolpien dauka ondinok mintzatzeta. Barrura ongi. Eta Lopezek ezin. Eta pelota oso garbixe galdu dago. 12 kuadroan, bai, pilota garbia zuen. Larrutik ordaintzeko hutsa izan daiteke. Hemen ikusiko dugu. Etxeto ongi joan da, errebesez punpagoran sartu eta atzeratu, eta pilota garbi erdiko pilota hutsegin duzu Maiarrak. Luzegia. 3. pasa. Ormabikoa kanpora. Ondo botatako izena, zaritz zuzen din joako barrure, baina gitxietxik kanpora joako eta beste tantu bat gorri zentzat. Eta zeta oso bideratutu eduki edo. Amairu eta 8. Bihar Donibane Loizuneko torneoaren finala ikusi ahal izango duzue. Erkiagak eta Lopezek elkarrekin jokatuko dute Ladutx eta Minbiel zituzten aurkari. Baina Minbielen lesioaren ondoren gaur Miarritzen Etxetok diardu ordezko lanetan bihar zabala izango da. Bai, hori da. Uda honetan bertako lau masterzetan 3. Jon Zabala zenkatu da, eta aukera politxe finalien egoteko, lan txarrak egiko itxue, baina, bueno. Bai,
oso favorito izango dira Erkiak eta Lopez. Hauek ere ez dira elkarrekin askotan jokatuak. Baina, bueno, partido jokatu inbier zeten die, zeten sistema honek be teorizan hau dinei aukerak emototzez, zet bat irazten mozu iruaren zeta postera da, eta bueno, hor sorpresi egoteko aukera gisa dauz, eta berbizer partido bat ikustegun bai. Bederatzi eta 13 Erkiagak engainatu egin du Iturria, baina txapa spiralde egin dio. Iturria. Txula. Eraman Lopezek. Atzera Erkiagak. Etxeto. Atzera jo du. Gerniken korta oso ona bota zituen ba. Bai, doktoreak bota zituen, bai. Aukerakoa du. Mucho! Eraman Iturria, gazze, pilotai aso duen, beste bat. Atzera eta txitxerka. Baina eraman hori ere. Lurrean geratu da Lopez. Gero moztu eta tanto. Era bat, dantzan ibili dituzte aurkariak. Pilota zaila asko, oso zailak eraman behar izan dituzte. 14 eta 9. Azken sakea izan daiteke, seguru asko. Azken sakea izango da. Aritz Erkiagarentzat. Bai, nik uste pasatetan ez badago azken izango dala. Gauzak oso txartu jonbiako izgorrizkei, zeta guez irabazteko. Lopez. Eta Etxeto. Errebote ingurutik. Uts. 10. Berdentzat. Iturria. Ormabikoa eta hortxe bukatu da partida. 2022 urteko Biarritzeko urrezko xistera Erkiaga eta Etxetorentzat. Etxetok minbialekin partekatu beharrekoa duena finalera Erkiaga eta minbialen heldu behiziren aitor. Bai, hori da, eta Etxeto ezagutute seguru emongotela, beran meritxue, kantxa dan behikutxogu minbil, eta ezagutu daike kompartituko da, eta seguramente podu merabe pixeke